Gezurra dirudi, hauteskundei buruz hitz egin behar dugu berriro. Aurreko guztiak bezala, hauek ere ez dira ohiko hauteskundeak. Zapaltzen gaituen estatuarenak dira, eta ezegonkortasun nabariarekin ospatuko dira. Hala ere, badakigu hauteskunde espainolak ez direla sekula ohiko hauteskundeak izango guretzat. Kateatuta jarraitzen dugun artean, 4 urtetan 4. aldiz, bagoaz. Espainiar estatua eta honen inposizioa onartzen ez dugula erakutsi dugu gazteok azken asteetan. Altsasukoen zein Kataluniarren aurkako sententziek milaka herritar atera dituzte kalera. Injustiziak atera gaitu kalera. Parean daukagunarekiko haserreak. Bi epai hauen atzean, Euskal Herriak urte luzez pairatutako zapalkuntza argi islatzen delako. Elkartasun hutsaletik haratago gainera, Espainiar kateekin hausteko aldarria izan da kalera atera duguna. Independentziaren aldeko milaka oihuk erakutsi dute bulkada berrien askatasun nahia. Espainiar estatuaren eskaintza autoritarioari gazte eta herri erantzun eredugarriak eman dizkiogu, eta honek datorrenari heltzeko oinarri batzuk jartzen dituela uste dugu. Krisi kapitalista baten eta mundu mailako ordenaren egokitzapen baten aurrean aurkitzen gara. Espainiar erregimena bera ere birkonfiguratzen ari dela diogunean, ez dugu baldintza sozioekonomikoetatik deslotuta ulertzen. Izan ere, Espainiar estatua krisian dago, eta honen aurrean Madrildik hartuko diren erabakiak inposizio forman iritsiko zaizkigu Euskal Herrira. Eta honi ere aurre egin beharko diogu, eta mugimendu sozial eta sindikalarekin batera garatuko dugun greba orokorra da horren adibide. Bizitza lerratzea dela genioen apirilean, eta hilabete gutxitan baldintzak okertu baino ez direla egin ikusita pisu handiagoa dauka baieztapenak. Abiadura azkarrean doan prekarizazio prozesua lehen pertsonan pairatzen dugu euskal gazteok, gure bizitzen gaineko erabakiak hartzeko eskubideak murriztu eta harreman eredu kapitalisten arabera ezten gaituzte. Inposizioa berriro ere, gure gorputz eta bizitzen gainekoa. Mundua bera ere nola suntsitzen doan ikusten dugu, eta ongizatea bera zentralizatzeari ekingo dioten bezala, beronen ulerkera ere balore konkretu batzuen gainean salduko digute. Agenda progresistaz mozorratuta egingo dute gainera, bere horretan ustela den estatuak, emakumeon hitza zalantzan jarri, gutxieneko pentsioa bermatu ez, eta hezkuntza eredu arrotza inposatzen jarraituko duen bitartean. Ez dugu onartzen. Espainiar panorama politikoak argi izpi gutxi ditu. Egoera honetan aurkitzen baldin bagara, ustezko progresista eta zerua konkistatzeko ambizioa zeukaten hoiek beste lehentasun batzuk dituztelako da. Frankoren desobiratzeak eta lau lore eskaintzek ez dute oinarrian frankista den estatuan inongo aldaketarik suposatu. Herrialde katalanetan gazteak jazartzen dituen gobernu berdina baita, euskal presoak dispertsatu eta senideak errepideetara kondenatzen dituena. Kondenez hitz egiten baldin badute, biolentzia zalegia, erroko arazoari heldu nahi ez diotelako da. Herrion autodeterminazio eskubideaz mintzatu nahi ez dutelako. Euskal gazteok ez dugu sekula alderdi espainoletan esperantzarik aurkitu. Historiak erakutsi du herrion etorkizuna herriok soilik idatzi dezakegula. Zentzu hortan, hauteskunde espainiarrak tresna bat gehiago bezala ulertzen ditugu, borrokarako eremu bat gehiago. Bidenabar, testuinguruak erakusten du inoiz baino beharrezkoagoa dela zapaltzen gaituen estatuari aurrez aurre lehiatuko zaion fronte independentista baten sorrera. Azken asteetan nazio ezberdinetako alderdiekin batera abiatutako bidea, Llotxa del Marreko adierazpena kasu, positiboki baloratzen dugu, eta gure egiten ditugu maigaineratutako 3 aldarri nagusiak. Espetxeak hustu nahi ditugu, Euskal Herria ezkerretik eraiki eta autodeterminazio eskubidea gauzatzeko. Hemen ere, posizio antzuek eta erdibidekoek ez dute balio, edo espainolak eta autoritarismoa, edo herrion askatasuna. Gazteok baietz diogu, posible dela. Apirilean esan genuen ez itzultzeko gindoazela, eta orain ere ideia horretan berresten gara. Ez dugu onartzen inposizioa, eta independentzia dugu honi aurre egiteko alternatiba bakarra. Euskal gazteriaren ahotsa Madrilen EH Bilduk ordezkatzen duela uste dugu, eta azaroaren 10ean honen aldeko bozkaz beteko ditugu hautesontziak. Ez dugu onartzen inposizioa, independentzia baietz. Azaroaren 10ean gazteok EH Bildu.